Bueno, jarraituko dugu eztabaidarekin. Izan ere, nik uste dut berriro ere kontrol mozio honen aurrean eztabaidatzen aritzea, beste adibide bat besterik ez da udal gobernu honen gardentasun eta zintzotasun falta. Eta nik uste dut hori ezinbestekoa dela. Eta nahiko hitz goxoak erabiltzen ari ditugula uste dugu. Izan ere, nahiko lotsagarria da, udalbatza honetan, onartzen denaren gainetik, udal gobernuak sudur puntan jartzen zaiona egitea. Eta bai, horrela izaten ari da. Eta bestela, baten batek pentsatzen badu, betiko bezala edo, gezurretan ari garela, hementxe dago, uztailaren 25ean, Ernesto Gasco eta Denis Itxasoren prentsaurrekoa. Santa Teresa konbentuan. Eta hau herritar guztiak ikusi zuten. Handik 3 egunetara udal gobernuak aurkeztu zuen mozio arrunta. Zertarako, hau tapatzeko, hau isilarazteko. Izan ere, are gehiago, kontrol mozioa, oraintxe bertan onartu den kontrol mozioa, gurasoek ere komunikabideen partetik jakin zuten. Ezen eukaten izan ez da gertutasuna hezkuntza komunitatearekin. Adierazteko kontrol mozioa saiatuko zinatela talde guztiekin bateratzen, elkarlana bideratzen, guztiok lanean aldezarreko hezkuntza proiektuaren alde. Esaten dugu, errespetu falta handia ematen ari dela iruditzen zaigu, bai, hala da. Eta ez dugu ulertzen udal gobernu honetan nola zinegotziek nahi dutena egiten duten. Ez dugu ulertzen udalbatza honetan ematen diren adostasunak aintzat ez diren hartzen. Ez dugu ulertzen hezkuntza komunitatearekin harremanik ez izatea. Ez dugu ulertzen hezkuntza proiektu publikoak sustatzearen alde agertzen den gobernua auzoko beharrak ukatuz interes pribatuei erantzutea. Ez dugu ulertzen gobernu onaren kodea, gardentasuna, partaidetzaren alde agertzen den gobernua auzoko beharrak ukatzen dituen. Ez dugu ulertzen aldezarreko bizilagunek bizitzen ari diren egoera zailaren aurrean udal gobernutik sentsibilizazio ez agertzea. Arazotik urrun mantentzea eta egoera moldatzeko ahaleginik ez egitea. Zeren ez da soilik horixe eskola publikoak dituen beharrak, baizik eta auzoan bizi diren bizilagunen beharrak, auzoko etorkizuna eta bizi kalitatea. Izan ere, ongi ezagutzen dugu guztiok, alde zaharrean ez direla oinarrizko zerbitzuak duintasunez eskaintzen. Eta adibide gisa denok ezagutzen dugu ambulatorioaren proiektua udal gobernu berri hau osatu zenetik kajoian sartuta jarraitzen duela. Edo eta arraindegi eraikinarekin gertatu den proiektua. Non ahalik eta metro karratu gehien eskaintzen zian bizilagunei, eskolei eta udal gobernu honek zer egin du? Publikotasun hori murriztu eta metro karratu gehiago eman pribatuei. Bai, hori ere gertatu da ez bakarri Santa Teresarekin, baizik eta arraindegi eraikinarekin. Auzoak eskola publiko duina beharrezkoa du. Kirol instalazio aproposak, osasun zentro egokia. Aldezarreko bizilagunak duintasunez bizitzeko eskubidea dute beste edozein bizilagunek duten bezala. Eta hori guztia dela eta noski baiezko bozka emango diogu irabaziri. Eskerrik asko.